Kasu honetan, nire kurridiliko zeigarren atala azalduko dizuet, ikasleak elkarlanean, eta, bost zati ditu, eta lehenengoan bilaketei buruz, bilaketa eraginkorrei buruz doa. Eta nire kasuan, nire ikasleak informatikariak direnez, eskatuko diena, bada APIak eta API dokumentazioak eta cloud odeiaren dokumentazioak bilatzea, arazoen ebazpena dokumentazio ofizial horiek begiratuz, eta ez ChatGPT edo beste erraminta bat, ze azkenean erraminta horiek erabiliarren gai izan behar dira, erraminta horiek gabe funtzionatu behar dute. Ia, kentzen baldin badiete, gai izan behar dira, lan berdina egiten. Agian denbora gehiago erabiliz, baina jakin behar dute egiten. Orduan, lehenengo, ariketa hau 3 ataza izango ditu, eta lehenengoan Postman Reverse Engineering egingo dute. Hau da, emango diet nik request bat, eta bilatu behar dute zer egin alduten honekin, dokumentazioa begiratuz. Gero hurrengoa izango da AWS Mission, eta AWS-ko zerbitzu bat konfiguratu beharko dute, eta bakarrik dokumentazio ofiziala begiratu ahal izango dute. Oraingo honetan 3 komodin izango dituzte, hau da, niri galdetu ahal edo irakasleari galdetu 3 galdera egin ahalko diote, baina galdera hori dokumentazioan agertzen bada, puntu bat galduko lukete. Eta gero azkenengoa nik emango diet Postmanen funtzionatzen ez duen API bat, errore batekin, eta haiek dokumentazioa begiratuz, errori hori konpondu beharko dute. Eta hau guztia, non aurkitu duten erantzuna, kaptura bat atera behar diote, agiri moduan ziurtatzeko horrela lortu dutela. Orduan, landuko dituzten gaitasunak, API dokumentazio ofiziala interpretatzea, AWS modu autonomoan eta APIak modu autonomoan erabiltzea, IAren menpekotasunik eduki gabe, informazioa egiaztatzea eta ez sinestea ematen digutena eta kopiatzea, eta arazoak ebazpena. Erabiliko dituzten tresnak, Postman, AWS, Odeia, API ofizialen dokumentazioa, eta evidentziak, pantailako kaptura batzuk izango dira, bai Postmanekoak, bai AWS-koak, erabili duten dokumentazioaren linka, eta azalpena eta haien iruzkina. Eta, lorpen adierazleak izango dira, APIen dokumentazioa ondo erabili duten, arazoa modu autonomoan konpondu duten, eta informazioa ez dutela kopiatu kriteriorik gabe, hau da, onartu dutela leku ofizial batean begiratuz egokia zela. Gero, hurrengo atala etiketei buruz doa, orduan, nik landuko dut zibersegurtasun kontzientea, eta egingo dutena bada haiek pentsatu, haiek era digitalean, aro digitalean bizi dira, eta pentsatzea besteek dituzten joerak eta haiei gustatzen ez zaienak, eta mankomunean hori jartzea. Orduan, landuko diren gaitasunak izango dira komunikazio digital arduratsua eta etikoa garatzea, jokabide egokiak eta ez egokiak identifikatzea ingurune digitalean, ziberbullyinga eta ziberdelituak ezagutzea, ere informazio fidagarria zein den jakitea, eta talde lana eta eztabaidak eraikitzea. Orduan, horretarako, 4 ataletan bananduko da ikaskuntza ariketa hau, lehenengo brainstorming batekin hasiko dira, haiei molestatzen zaien portaerak salatuz, eta padelent jarriko dute ideia horiek. Gero, azalduko zaie zer den jokabide desegoki bat izatea, zer den ziberbullyinga eta zer den ziberdelitua. Haiek alderatzeko. Askotan, haiek txantzetan egiten dituzte gauzak eta ez dakite delituak egiten ari direla. Adibidez iaz, nire ikasle batek beste ikasle baten email kontuan sartu zen, eta niri bidali zidan email bat bestea zela esanez. Hori delitu bata, eta haiek ez dira kontziente. Orduan, kontzientzia hori gara dezaten. Gero, ikerketa txiki bat egin beharko dute ziberbullyingaren definizioa zehazteko, iturri fidagarriak erabiliz. Eta gero, hau guztia jakinda, haiek sortuko dituzte, landuko dituzten arauak, edo haien artean egongo diren arauak, eta mankomunean jarriko dute guztiekin. Orduan, entregatuko dutenak, izango da brainstorminga, ziberbullyingaren definizioa, haiek lortu dutena, portaera arauak, eta adibide batzuk, zeintzuk pentsatzen diren, ziberbullyinga edo delituak direla. Eta lorpen adierazleak, izango dira jokabide digitalak egokiak eta desegokiak identifikatzea, ziberbullyinga eta ziberdelitu kontzeptuak bilatzea, netiketa arauak sortzea, informazioa fidagarria bilatzeko gaitasuna, eta elkarlana eta komunikazioa arduratsua. Gero, hurrengo ariketa izango da haien komertzio ideia bat bi formatuetan azaltzea, negozio ideia bat asmatuko dute, eta bi formatu desberdinetan, digitaletan, azalduko dituzte besteei. Hobeto edo beharrezkoa izango da, ideia hori izatea aplikazio bat, edo informatikarekin zerikusia daukan zeo zer. Gero, nik zozketa bat egingo dut, eta talde bakoitzari bi formatu emango dizkiet, eta haiek bi formatu horietan garatu beharko dituzte haien ideia. Gero, sortuko dituzte eduki digital horiek, eta haien lana aurkeztuko dute, klase haien lankideen aurrean. Eta gero, klase osoa bozkatuko du zein den edukirik onena. Eta, irizpideak izango dira argitasuna izatea, sormena eta originaltasuna, tresnak PowerPoint, Canva, GitHub, Spotify, Audacity, Kahoot, formatuaren arabera. Eta evidentziak izango dira garatuko dituzten bi eduki digital desberdin horiek, eta autoebaluazioa ere bai.
Lorpen adierazleak izango da eduki digital mota desberdinak sortu dituztela, ideia bera formatu desberdinetan komunikatu dituztela, sormena eta komunikazioa landu dutela, tresna digital desberdinak erabili dituztela, eta feedbackean eta bozketan parte hartu dutela. Eta garatuko dituzten gaitasunak, eduki digitala era desberdinetan garatzea, gero saiatzea ondo komunikatzen negozio ideia bat, gero sormen digitala eta komunikazioa garatzea, talde aurrean aurkezteko gaitasuna hobetzea eta feedbacka ematea haien ikaskidei. Gero, aurreko atalean sortu duten ideia hori oinarria hartuz, pentsatuko dute sortu duten negozio ideia hori etikoa den ala ez, edo nola moldatu alduten etikoa izateko. Orduan, garatuko duten gaitasunak ariketa honetan izango da analizi kritikoa eta hausnarketa egitea eta hobekuntza proposamenak garatzea. Orduan, haien ideia hori berrikusiko dute eta adibidez, begiratuko dute datu pertsonalak jasotzen ari diren, horrela bada anonimoak diren edo izena eta bar daukaten. Ea erabilen baimena eskatu duten. Ea gardentasuna daukaten eta erabilpen egokia daukaten edo segurtasun iesaldi batzuk egon ditzakeen. Adibidez, geolokalizazioa, aplikazio batek usuarioa geolokalizatzen badu, ikasi beharko dute hori nola gorde edo nola ez gorde. Eta horretarako checklist etiko bat bilatu beharko dute eta haien ideiari checklist hori pasatu beharko diote. Adibidez, datu pertsonalen babesa, erabiltzailearen baimena agertzen bada, nola gordetzen diren datuak, sistema gardena baldin bada erabiltzaileentzat, teknologia horrek edo sortu duten ideia horrek kalte soziala egin dezake, adin txikikoentzat egokia alda, diskriminazio arriskurik dago, adibidez ia erabiltzen badugu. Eta gero hori aztertu eta gero, hobekuntza proposamen batzuk egingo dituzte. Orduan, zeintzuk izango dira evidentziak, egin duten analizi etiko hori, checklista eta zergatik betetzen duen azalduz, egindako aldaketak eta haien hausnarketa. Eta erabiliko ditugun tresnak, Drive eta Classrooma. Eta zeintzuk izango dira lorpenak, ikasleek teknologia digitalaren erabilpena kritikoa eta arduratsua egitea, eta haien proiektuetan arrisku etikoa identifikatzea. Eta gero, azkenengo ariketan egingo dutena bada haien ikaskideak laguntzeko gaitasuna garatzea. Horretarako, positibo bat emango zaie, ikaskide bati laguntzen diona, adibidez wifia joan zaielako edo zerbait konfiguratu behar duelako edo gorreko ez dakiz zer. Eta arazo horri kaptura bat ateratzen badio, nola konpondu duen azaldu, eta gero hori Classroomeko foroan igo beharko lukete. Orduan, zein izango da evidentzia? Classroomen foroan igo dutena, tresna izango da Classrooma, eta lorpen adierazlea izango da ikasleek gai diren oinarrizko arazoak identifikatzea eta konpontzea, eta besteei laguntzeko gaitasuna. Eta honekin amaitu dut atal hau.